Koltzonetaren gainean ahoz bera etzanda, besoak eta zangoak lusatuta, burko bat sartuko dugu abdomenaren azpian, gerriko lordosia zuzentzeko. Besoak eta enborra jasoko ditugu, gerriak gehiegi lusatu gabe eta lepoa lusatu gabe. Jarrerari 3 segundoz eutsiko diogu. 10 segundoko atsedena hartuko dugu, berriz errepikatu aurretik. Sorbalda 80 graduko abduzioan dugula eta ukondoa 80 gradutan tolestuta, besoak eta enborra jasoko ditugu, gerriak gehiegi lusatu gabe eta lepoa lusatu gabe. Jarrerari 3 segundoz eutsiko diogu. 10 segunduko atsedena hartuko dugu, berriz errepikatu aurretik. Eskuei bizkarraldean helduta, enborra jasoko dugu, gerriak gehiegi lusatu gabe eta lepoa lusatu gabe. Jarrerari 3 segundoz eutsiko diogu. 10 segunduko atsedena hartuko dugu, berriz errepikatu aurretik. Hasteko, ukondoa 80 gradutan koltzonetaren gainean tolestuta, enborra goratuta jarriko gara, lurrera begira, ipurmasaiak eta abdominalak uskurtuko ditugu, eta pisua oinetan eta ukondoetan jarrita enborra jasoko dugu. Oinak, aldakak eta enborra lerrokatuta. 3 segundoz eutsi. 10 segunduko atsedena hartuko dugu, berriz errepikatu aurretik.